Kaixo kazetaguneko lagunok. Hemen gaude, bideo berri batean. Orain honetan, bideo muntai bat hasieratik nola egiten den ikusiko dugu, pausoz pauso. Hasteko momentu iritsi da. Horrelako gauzak egiterakoan, denbora asko aurreztu nahi badugu, oso argi izan behar da zein den helburua. Zer da lortu nahi duguna? Helburu argi badaukagu, probak egiten denbora gutxiago pasako dugu. Horregatik, gomendagarria izan daiteke, paperean lortu nahi dugunaren irudikapen bat egitea. Hasteko, OpenShot programa irekiko dugu orain. Ondoren, proiektuaren ezaugarriak aukeratu beharko ditugu. Erresoluzioa, hizkuntza, irudiaren iraupena. Gure kasuan, 1280 bider 720 aukeratuko dugu. Aldaketak aplikatzeko, programa itxi eta berrirekiko dugu. Aurreko bideoan, aipatu bezala, edozein baliabide erabiltzeko, adibidez irudi bat, bideo bat edo audio bat, aldez aurretik proiektura inportatu beharra daukagu. Gure kasuan, inportatu aurretik, karpeta bat sortu dugu bertan erabiliko ditugun elementu guztiak gordez. Hasieran aipatutako irudikapenean, testu batzuk sartu ditugu. Eta nola egiten dugu kasu honetan? OpenShot testuak sortzeko erreminta bat eskaintzen digu. Menu barran, titulua eta bertan titulua aukeratuko dugu berriro. Programak txantiloi batzuk eskaintzen digu. Horietako bat aukeratu ondoren, diseinuaren inguruan aldaketak egiten utziko digu. Testua, testuaren kolorea, atzeko planoaren kolorea. Guzti honek baliabide berri bat sortzen du. Irudi bat izango baliz bezala. Ez da derrigorrezkoa erabili behar diren baliabide guztiak hasieratik inportatuta izatea, baina bai gomendagarria. Gure kasuan, lehenengo, testuak sortuko ditugu, 3 gure kasuan. Ondoren, irudi, bideo eta soinuak inportatuko ditugu. Elementu guztiak dauzkagunean, aurrera egiteko momentua izango da. Hasieran, OpenShot 5 pista kargatuko ditu, baina gure kasuan 3 pistekin nahikoa izango dugu. Beraz, beste 2 borratuko ditugu. Horretarako, borratu nahi dugunaren gainean, eskuineko botoia sakatuz eta ondoren kendu pista aukeratuko dugu. Gauzak bere tokian jartzeko momentua iritsi da. Lehenengo, audioa bekaldeko pistan jarriko dugu. Ondoren, testuak jarriko ditugu, eta bukatzeko, irudiak. Hasieran egin genuen irudikapenean, 2 bideo jarri genituen, baina gure kasuan bakarrik bat inportatu dugu. Zer dela eta? Inportatu dugun bideo hori erdibitu egingo dugu, eta 2 bideo ezberdin izango balira bezala tratatuko ditugu. Imanaren ikonoa aktibatuta badaukagu, elementuak beraien artean itxasten lagunduko gaitu. Bukatutakoan eta nahi izan ezkero, transizioak eta efektuak erabilitzazkegu. Guzti hau gutxi balitz, animazio efektuak ere erabili daitezke. Aplikatu nahi diogun elementuaren gainean, eskuineko botoia sakatuz, aukeren artean zoomak, mugimenduak, slow motion, biratu eta abar dauzkagu. Behin efektu guztiak aplikatuta, proiektua bukatuta egongo da, baina oraindik ez daukagu bideo artxibo bat. Horretarako, azkeneko pausoa falta da, esportazioa. Bideo artxibo hau, ondoren telebista edo aparatu ezberdinetan, programaren instalaziorik gabe ikusi ahal izateko balio izango du. Bideo artxiboa sortzeko, erreminta barraren azkeneko ikonoa, botoi gorria, sakatuko dugu. Agertzen den pantailan, ezarpen ezberdin asko erabili daitezke, baina gure kasuan basikoenak erabiliko ditu. Lehenengo, sortuko dugun bideoaren izena sartuko dugu. Ondoren, bideo hori non gorde nahi dugun adieraziko diogu. Bukatzeko, profilen momentua iritsi da. Zein profilarekin sartu nahi dugun bideoa. Gure kasuan, formatu guztiak aukeratuko dugu. Helburua atalean, MP4, H264 formatu honetan, bideoa gutxiago pixatuko du. Bideo profila atalean, HD 720p, 30 fps, 1280 bider 720 aukeratuko dugu.
Azkeneko atalean, kalitatea altua aukeratuko dugu. Geroz eta kalitate hobea, artxiboa pisutxoa izango da, baina baxua edo ertaina aukeratu ezkero, kalitatea okerrago izango da, eta pisuan ez da alde handirik nabarituko. Amaitzeko, esportatu bideoa botoia sakatuko dugu, eta bideoa sortzen hasiko da. 100% iritsitakoan, bideoa sortuta egongo da. Ederki, hauxe izan da guztia. Espero dugu bideoa lagungarria izatea. Gero arte.